txondarra eginda dago. Garai batean ikazkin asko eta asko izan zen hemen. Ara? Bi gizon datoz. Hauek ere ez daukate ba olentze ditxurarik, ala? Nortzu gote dira? Ai, Patxi. Ikusi alditu. Ze pari, ze aiztiz, eta ze gaztinari. Ez alditu zorarri. Zorarri, kuanto? Unean atorren guztian. Pentsamentuak beste ikazket izaten burun. Eunen baten, hemen inguruko paso eta mentio-dana, nerek izango diela, Patxi. Egun hoi, ahi haude, Patxi. Bai, nausi. Bai. Nik zure ametsa betetzeko baina. Bai. Baki, gondo asko, baserri hon baten jabena. Baina, baserrin baki zer daun, Lau kolpe, zapat alperrik. Eta laugarrena... Laugarrena erdie bestentzan nausi. Bai. Ba, oain, Patxi, inguru guztiotan dien, basurde, uso, esku eta perretxiku dana, nerek izango jo. Nausi hona, zehar. Bai. Eta bestizu. Perno gaineko kaltzan ibili nahi dona, earkipatu barkoik. Bai, hoxe. Bai, zaune. Bai. Ta? Errexin alde, nik ainutako lana. Bai, nausi. Bai. Martin Beltzori. Astoan ahundanen. Zako txondorran honon dutzi. Saitxun kendu eta aldeinet. Azteren nire, toi nahi. Gondozteo, Patxi. Ea, ekarri zakua, jonea. Bai, belasi. Bea, Patxi. Martin Beltzen zakua haue daukate orduan. Kearrizko pixue dauken, nausi. Ea, karri honea. Urrezko txamponez betetakoa. Karri. Ea, kendu, Patxi. Baino zer dau? Egia izango egainea, Ikatza urre bihurtuela Martin Beltz arrai horrek. Horrepiloa, nausi. Aurrentzen lanik egin beharrik ez dugu izango. Lasai, Patxi? Nausien inok, eta hine morroia izta. Bai, nausi. Ea. Urre pilea. Baino, zer dau? Ikatza? Ikatza errautxe zeuke, konek barrun? Baina. Ze karri diak? Errautxe, nausi. Baina. Baina, nuste errautxe golako pixuik izango dela, nausi. Zirie sartu dion kagorri zikin horrek. Bota oizkuta zazaku zerro jortzio. Demonio alakoa. Sartu zio gandioneako. Nik, nausi, baina, nik, zure morro izaten zeitu nahi dut. Itxasoa goldatzeko eskatzen baia zure. Gordauko, Bai, Patxi, bai. Lasai. Itxingo jauta. Baina, gaur hemen gertautakoa, ez zeukek inozetan jakinek gaitu alde. Bai. Ez esango. Eta morro jona izaten jaitzeitzen baek. Hemen ingurotako mendike hitzako izango ituk. Bai. Zesaten nahi zuen. Bai. Hemengo basok eta zelaien netzak gore izango diela. Bai, nausi ona. Ez lehen hau izan hon. Nausi kaskailu eta ipurterrea. Petra lalakoa. Egi beste esaten, Patxi. Baina, bazeikiat beste kontuak burun. Beste asmoak. Jota. Mentiotan, baek beste ikazkin bat. Ikatza indain aitzeana. Ta ez diatuzte ikatza
eta erka zera utxe edonik, zakun gordetzona. Zekiat, ez zekiat. Nausi, Bai, bizardun bat. bai, Nausi, tipa hortzetan dola. bai. Nausi, bakit zein dan. Nitke bazekia zein da, Ba, kaleztuloa, izten den. Zakuk ondo bete taitula. Ta esan diat, ez diat uste, ikatza eta ikatzera utxe donik. Bai, Akaso, areke urre pilan bat zerbait izangoik, seguro, Nausi. otxomak, Bai, ea, ikusten daun ikazkinoi. utxo mazu. Akaso gaur, horbelar zen ontxon bat obiloko, jau, Leikena da. otxomak. Utxo mazu, Nausi. Abakik, kontu garbi. Bai, eta adizkide zar. Bai, Jose.